Iepara guno kongetorri lastotxapalen kanalera eta ongetorri aspaldiko partez Warhammer 40.000 honetara, Sanctus Reach honetara, esango nuke joko hau ez dudala frogatu, esango nuke gero ikusiko da estrategia jokoak, gustoko ditut, besta goza bat da zein moduz moldatzen naizen estrategia jokoetan orokorrean Total Warretik. Aparte, hor, ba, bueno, batzutan ondo moldatzen da, beste batzutan okerrago, eta beste batzuetan zuzenean oso baizki, baina tira, ziko gara jokoarekin, beraz, bortzuten benen ze marko dela. Edo kampaina. Tutoriala noski, beti ongi egon izan hori da, vale. Hortz egin behar dugun hemen. Bueno, gauza da pizkanaka ikasten joatea. Eta atez ere disfrutatzea. Bueno. Vale. Conforme. Ona, suposatzen dut. Ona. Vale, hori izango litzatekeen lehen mugitolgaren zonaldeak. Eta abar. Vale, ben bugatuta, hemen. Vale, esea de W. Mapatik mugitu alizateko. Vale, men min gutxiago jasateko. Horrantza begira flankotik eraso ez gaitzaten. Vale, ikusten baditu guazten dira tiroketa bat. Vale, hau berdina gertatu daiteke alderantz izango alitzu. Gu mugitzen bagara eta etzaiak gu ikusiko. Vale, gu. Eta goblinak dira, oso gorrak ez dira, baina asko dira. Bale, gainera pila bat diren ez orkoak. Zerra egin bat.
Informazioa hor. Tutorela pero saiatuko da. Vale, hemen vale. Chico, a lo largo. The line, brothers. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Thank you.
courage and honor. Blanco retará movido. Reinforcements.
No la da. Hehehe.
We will hunt them down. Ez den nautaren ezak nolein behar den. Ez, zuzurritzen hau. No leire egitzen den.
A ver. Ba, beno lagunok, gauzan da dena, ez badukustuko zen zaizuela, turrengoan gehiago, hau.